Andueza daukagu gurekin, korrikalari gaztea, 18 urtekoa eta gaur goizean ere aritu da. Azken 3 urteetan ari da, korrika 15 urte egin zituenetik eta galdetuko diogu ea nola joan da gaur goizekoa. Aner, zer moduz joan da gaurko entzierroa? Gaurko entzierroa ondo joan da, lasaitasunez igo dira zezenak, baina hemen izan da larri aldi momentu bat. Baina, bueno, pero jarritu dugu ikusten, eta entzierron lasaia eta pollita izan da, korrika egiteko eta hola, eta lepo asko zutentu dira aien horrean jartzeko, eta, bueno, nire uste lasaia eta hona korrika egiteko. Oso ongi, eta ja gero eta gutxiago geratze zaizkizue. Ja, gutxiago, ja. Egunero egiten duzu. Bai. Oso ongi, ba, sorte hona izan, bihar ere, eskerrik asko. Eskerrik asko.